Gaurrik ama greba deialdia egin du, behar dugun hezkuntzarako independentzia lelopean. Izan ere, independentzia behar dugu hezkuntza sistema propio bat eraikitzeko, eta horrela, ikasleon mesedetara egokituta egongo den hezkuntza sistema bat eraikitzeko. Hezkuntza sistema hau, feminista, antifasista, euskaraz ikasteko bermea emango duena eta ikas baldintza duina bermatuko dituena izanen da. Gaur ere, greba deialdia egin dugu, bizi dugun olatu erreakzionario eta fasistari aurre egiteko. Izan ere, antolakuntza eta kaleak hartzea beharrezkoa da honi aurre egiteko. Gainera, aipatu beharrekoa da, hezkuntza sistemak akritiko eta pasibo ezten gaituela ikasleok. Eta honekin bukatzeko, antolatzea ere dagokigu. Gainera, hezkuntza feminista bat bidean, genero eta sexu rolak aparte utzi eta gure mesetara egongo dena behar dugu. Gainera, merkatura ez prestatzeko eta objektu bezala ez izateko, hezkuntza sistema eraldatu eta hezkuntza sistema propio bat eraiki nahi dugu. Horregatik, greba deialdia egin dugu gaur, Hego Euskal Herriko kampus eta ikastetxeetan, eta hemen Iruñan 12etan mobilizazioa abiatuko da hezkuntza departamentutik.